produktu asko saltzen ditu. Txintxin nahitzen diote zatosnelekin kalea sokara. Eta ni txange naiz, merke erostea gustatzen zait. Kaixo, nazki igandero bezala, ez da? Kaixo, gauza mordadak atzartzeko. Baita nik ere, eta inoiz da neun nekeagoa gainera. Beno, askatezen deka. Kalea zoka, prezioa, betiko loka. Udatan guazteta jai, beti erogen zai. Zai gaude eta etor zaitezte, Andre gizon zareta gazte. Kaixo, jostailu bat erosi dituke. Zer motatakoa? Oso gogorra esan da bila, nire armarentzat da eta. Plastikozko kotxe bat adibidez? Liteke zenbat balio du kotxe horrek? Egun peseta besterik ez. Nik hau 40 pesetetan salduko nizuke. Nerea gogorra eta sendoa da, eta argiak pizten zaizkio. Honi ere bai eta bateriak asko irauten du. Honek sirena jotzen du, entzun. Beno, 15 peseta eta zuretzat. Ados? Bai, zure erosiko dizut. Tori dira. Eskarrik asko. Aizu, zer bilatak enbedida zoroslea? Kalea zoka norena saltzen da. Kalea zoka, prezioak betiko loka. Udatan guazteta jai, beti erosleen zai. Zai gaude eta tor zaitezte, Andre gizon zarreta gazte. Aizu, bai daukazu irrati-ratirik? Jakina baiet, ikusi hau. Nik munduko irrati guztiak entzun nahi dituzke. Afrikarrak, australiarrak eta bat. Begire itzazu hauek. Magnetofoia ere badute. Hori oso ondo dago, horrela graga dezake. Baina, zer? Ui, eta kaskoak ere baditu. Ea nola entzuten den. Oso ondo, hau Japoniako irratia da. 2 urteko garantia ere badute, eta dena 5.000 pesetatan. Zuri erosiko dizut. Tori dirua primetu pasako dut. Motoral daukazu? Motorik ba? Itxoi pesta bat. Begira zein motor doktorea. Horrela xera eduke. Zenbat eman beharko dizuke? Egun 1.000 peseta eman beharko zenidake. Nik hau 40 pesetetan salduko duzuke. Baina honek orduko 100 kilometroak egiten ditu. Honek 120 eta 100 litro gasolina ere oparituko nizuke. Bai, zure erosiko du, salantzario gabe, tori dirua. Orain estrenatuko du. Sasia da!